Inbertsio kluba martxan jartzeko helburu nagusia fakultatean formatiboa, ikasketakoa izan da. Bere helburu nagusia dena da, inbertsioa errealak eginez ikastea. Eta dago zabalduta ikasle eta irakaslegan hemen Nagusikas fabrikan. Lankidetza gu abesle nagusi izateak suposatzen dagoena da, alde batetik laguntza ekonomikoa emango dugula, urtean 10.000 euro emango ditugu, klubak ekintza ezberdinak antola ditzan, bai txarlak, bai ponentziak, bai prestakuntzak. Bestetik ere, kontua zabaldu dute laboral kutxan eta kontu horrek aukiko ditu onura ekonomiko batzuk. Eta klubaren esku jartzen ditugu ere laboral kutxako adituak, profesionalak. El Club de Inversión cuenta con casi 200 personas asociadas. Entre todos contamos con un capital de 12.000 euros para realizar nuestras inversiones. Anualmente contamos con un crecimiento de un 20% en personas asociadas, lo que hace que el club vaya año a año creciendo. Hitzarmen honen parte izateak ere, suposatzen dagoena da, Mondragon Unibertsitatearekin daukagun harreman estrategikoa estutzea. Eta horrek aukera emango digu ere, talentu berria ezagutu eta beraiekin harremana izatea. Eta interesa dakatenak finantza mundua nola funtzionatzen duen eta inbertsioek ze dinamika dakaten eta gainera inbertsio errealak eginez ikasketak aurrera emateko horretarako ireki da klub hau eta hori bilatzen du.